Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, sare herritarreko Mikel Mundinanorekin hitz egingo dugu. Eta gero, Agoan taldeko Oier eta Asier etorriko dira ona gurekin egoteko. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko komunikabideetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, azken astean, 30 urtetik beherakoengan COVID-19 izandako eragina 27% murriztu da. Horretaz gain, Notiziasek erregeek Nafarroa protesten artean eta monarkiaren krisia aipatu gabe bisitatzen dutela azpimarratzen du. Argazkian aldiz, gazteak ageri dira argan bainatzen eta bero boladarekin ibaiak igerilekuen ordezko aisialdirako aukera bihurtzen direla nabarmentzen du. Bestalde, justiziak Nafarroak plastikozko poltsak debekatu izana babesten duela ere aipatzen du egunkari honek. Eta Nupen ikasteko eskaera 181 igo dela ere jakinarazten du, 9.140 eskaeraraino iritsiz. Horretaz gain, ardogintzarako eta bertako ekoizleentzako laguntzetarako 4,3 milioi bideratu direla jasotzen du komunikabide honen gaurko azalak. Eta bukatzeko, Tomas Caballero, terrorismoaren biktimen fundazioko burua izango dela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak azpimarratzen duenez, Nafarrek barruko eta apartamentuko turismoa aukeratzen dute, eta hondartzatik eta hoteletatik urruntzen dira. Argazkian aldiz, erregeek Nafarroako gizarte arreta eta berrikuntza nabarmentzen dituztela dio. Horretaz gain, Nupen lehen aldiz, kanpoko inskripzioek Nafarroakoak gainditu dituztela jakinarazten du. Kirol arloan, 2. B eta 3. mailako partidak irailaren 26an abiatuko direla jasotzen du, eta eskualdeko gainerako futbola urrian. Kulturari dagokionez, gaur Iruñean Reclassics jaialdia estreinatuko dela aipatzen du. Azkenik, Tomas Caballero, terrorismoaren biktimen fundazioko lehendakari berria izendatu dutela ere nabarmentzen du gaurko azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak 138 kasu berri erregistratu direla nabarmentzen du. Erdiak test gehiago egiten dituen Nafarroan. Argazkian, borboien aurrean argi eta ozen egindako protestak ageri dira. Bestalde, Osakidetzak COVID-ik gabeko edozein udatan bezala, oheen 20% ixten duela ere jasotzen du azal honek. Baita Donibane Loitzuneko hondartzan, borondatezko eta doako PCR probak egin dituztela ere. Horretaz gain, Iriartek Tapia kritikatu duela nabarmentzen du Garak, Confebaskekin bat egiteagatik soldatak jaistearen alde egitean. Gainera, Aernnovak bere plantilla 20% murriztuko duela jakinarazi duela ere azpimarratzen du gaurko egunkari honek. Bukatzeko, Pinar Gultekin bat gehiago besterik ez dela dion erreportaia iragartzen du azalak. Jangaitezen orain berria ikustera. Titularrak Aernnovak lantaldearen 20% kaleratzeko asmoa jakinarazi duela azpimarratzen du. Gainera, bi argazki ikus daitezke azal honetan. Lehenengoak tabernek goizaldean itxita egon beharko dutela nabarmentzen du. Eta bigarrenean, Elisenda Palutzie ANCko presidentea ageri da. Amaitzeko eta kirolari lotuta, Felix Inurrategik alpinismoa egiteko eta kontatzeko beste modu bat sortu zuela jasotzen du portada honek, hil zen eguna gogoratuz. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Mendillorriko gaztei egindako PCR-en 1,2 positiboak izan direla da, eta agerraldia murrizten hasi dela. Horretaz gain, Nafarroan 2. hiruhilekoan langabezia 3.900 pertsonatan igo dela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Euskal Herria Bilduk Sarasate pasealekuan terrazak jarri izanaren aurkako helegitea aurkeztu duela ere jasotzen du orrialde nagusian. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Berrio Beitirekin hasiko gara.
Udako agendaren barne, ostiral honetan, uztailaren 31an, laboda, haur eta familientzako ikuskizuna eskainiko da Larragetako pilotalekuan arratsaldeko 6:30. Kalle Geatroren lanik teatralena da Clown tankerakoa erabat, zirku saio, antzerki eta animazioaz gainera ohi dutenez. Lanak familiendako pentsatuak daude, eta gainera taldearen dramaturgietan beti ageri da osagai sozial eta hezigarria, jolasaren eta animazioaren bidez iragazia, ikusleen konplizitatea parte hartzailearekin batera. Berriozarrera joango gara orain. Aurten, COVID-19aren ondorioz, Berriozarko udalak 2020ko festak bertan behera uztea erabaki du, behar besteko segurtasunarekin ospatzeko baldintzak ezin direlako bermatu. Erabaki hau landu eta adostu da herriko kultura eta gizarte taldeekin eta peinekin, bai eta udal alderdi politikoekin ere. Aldi berean, elkarte hauekin eta kultur taldeekin lan egin dute udan zehar segurtasun arauak betetzen dituzten kultur jardueren egitaraua eskaintzeko. Egitarau honi kultura kalean izena jarri diote, eta uztailaren 25-tik irailaren 22raino kultur ikuskizun anitza Berriozarko bizilagunei eskaintzeko aukera emango du. Jarduera hauen barne 12 urtetik gorako Berriozarko gazteentzat zenbait ekintza antolatu dituzte abuztuko astearteetan. Lehenengoa abuztuaren 4ean hondartzara irtera bat egingo da, Getariara hain zuzen ere, eta jarduera honek 5 euroko prezioa izanen du. Bigarren asteartean, abuztuaren 11an, Ezkabatik gaueko ibilaldia egingo da, perseidak ikusteko, eta jarduera honek euro bateko prezioa izanen du. Hurrengo asteartean, hilaren 18an, GR-ko Ezkabatik Soraurenerako etapa egingo da, 1928ko maiatzaren 22an, 785 pertsonek askatasun bila egindako ibilbidea. Eta azkeneko jarduera, abentura irteera izango da. Gazteen jarduera hauetan parte hartzeko izen eman behar da berriozar.eus webgunean. Baina gazteentzako jardueretaz gain bestelakoak ere egingo dira. Ostegun honetan adibidez, arratsaldeko 8etan Zirika Zirkus taldearen eskutik aurrentzako berrera bizi ikuskizuna egongo da Eguzki plazan. Larun batean eta ordu berean Amiko on the Beach umore antzerkia egonen da Eguzki plazan baita ere. Eta hurrengo ostegunean Kimera zirko ikuskizuna. Hala ere, programazio eta informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Burlatara pasako gara orain. Burlatan, abuztuaren 12ko gauean, aire zabaleko kanpamentua egingo da Irulegiko gazteluan. Tximeleta behaketa, gaztelutik ibilaldia, izar behaketa eta bibak egingo dira. Honetarako izenen matea zabalik da ostiralera arte eta gaztelekun egin behar da, 5 euro ordainduz. Gainera, Burlatan ere, Zangotzako Merinaldea kalean, Traperos de Emausek azoka berria irekiko du abuztuaren batean. Gizarte eta ingurune alternatiba eraikitzeko bidean, jantziak, oinetakoak, etxeko egunak, apaingarriak eta aurrentzako arropa aurkitu ahal izanen dira bertan. Bukatzeko, Iruñeko udalak sormen artistikoko proiektuen lehiaketarako deia egin du aurten ere, eta zenbait aldaketa txertatu ditu. Adibidez, hasiera fasean dauden proiektuak soilik aurkezten ahalko direla. Horrela, ideia artistikoen garapena bultzatzeko. Hala, burutu gabeko proposamen berriak eta jatorrizkoak lehiatuko dira. Oinarrien xehetasunak datozen asteotan emanen dira argitara Nafarroako aldizkari ofizialean, eta proiektuak ordutik aurrera aurkezten ahalko dira. Badira beste berritasun batzuk. Balorazio irizpideek gehiago erreparatuko diete proiektu artistikoari berari eta haren ezaugarri berritzaile eta originalei. Eta sariaren kopurua epe bakarrean ordainduko da, osorik, saria onartzen den unean. Laguntza hauek sormena sustatzera bideraturik daude. Hori aurrez egin beharreko ezinbesteko pausoa baita kultur proiektuak gauzatzeko. Eta hori horrela, honako ikerlan proposamen hauek izan daitezke diru laguntzen xedea. Hasierako ideia, hipotesi edo kontzeptutik abiatuta proiektu baten interesa, originaltasuna edo egokiera aztertzera bideraturik daudenak. Edo gero, produktu edo prozesu artistikoa bihurtzeko proiektuek duten bideragarritasuna neurtzera bideratutakoak. Lehiaketak 30.000 euro ditu, 3.000 euroko 10 saritan banatzeko. Lehiaketaren xedea Iruñeko sormen jarduera sustatzea da, eta horretarako laguntza ematen zaie honako esparru hauetan garatutako sormen proiektuei. Arte eszenikoak, plastikoak, musikalak, literarioak, ikusentzunezkoak eta kulturako bestelako adierazpen artistikoak.
Deialdian parte hartzen ahalko dute Iruñean erroldatutako pertsona fisikoek, banakako proiektu batekin edo talde proiektu baten partaide gisa. Parte hartzaile bakoitzak sormen proiektu bakarra aurkezten ahalko du, edo proiektu bakarrean parte hartu. Baloratuko dira proposamenaren kalitate artistikoa eta originaltasuna, proiektuaren ezaugarri berritzaileak eta proposamenak Iruñean izan dezakeen eragina. Ezin izanen dira aurkeztu udalaren beste deialdiren batean diruz lagundutako proiektuak. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, fronte txiki batek hodeiak eta euria ekarriko dizkigu, bereziki ipar isurialdera. Goizean goiz, lainotzera egingo du, eta goizak aurrera egina ahala, euritara joko du ipar isurialdean. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta Ebro ibarrean ziertzoa ibiliko da. Temperatura maksimoak atzokoak baino 10 gradu baxuagoak izango dira barnealdeko hainbat puntutan. Bihar, asteazkenean, eguraldiak hobera egingo du. Goizean oraindik zerua hodeitsu egongo da eta baliteke goizaldean euri apur bat egitea Kantauri isurialdeko zenbait puntutan. Arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira eta hegoaldean garbi geratuko da. Ipar ekialdeko haizeak joko du eta temperatura gutxi igoko da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen gaurko eguneko efemeridekin. 1751 uztailaren 28an Antonio Vivaldi italiar konpositorea hil zen. Gainera, 1784 urtean Maximilien Robespierre hil zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1929 urtean Jacqueline Kennedy Onassis jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1954an Venezuelako presidente izandako Hugo Chávez jaio zen. Kaixo, Mikel, egunon, zer moduz? Kaixo, egunon bai, ondo. Asteburu honetan, sare herritarretik ez, zenbait ekintza desberdin izan dituzue antolatuta, bizikleta martxa, ez? Eta zer moduz joan dira? Bai, oso ondo. Egia esan, aurtengo bizikleta martxa nolabait ere kokatzen da sarek aurrera ematen ari den izan bidea dinamikaren baitan. Eta hor kokatu da nolabait ere aurtengo bizikleta martxa hori bai. Eta 3 etapa desberdinez izan dira, azkeneko egunean bazen dituzten bat baina gehiago, baina bertan bera utzi behar izan dituzue, ez? Bai, hori da, 3. edizioa zen aurtengoa, gainontzeko aurreko 2 urteetan, lehenengo urtean Mont de Marsan espetxetik, Zabaiako espetxerainoko 4 eguneko itzulia egin zen. Pasaden urtean Lusotik, Ipar Euskal Herritik Gernikara 3 egunetako itzulia, eta urten nolabait COVID-aren pandemia honek eta baldintzatua egokitu behar izan dugu pixka bat itzulia. Eta azkenean ezin genituen 3-4 egunetako itzuliak egin, horrek suposatzen duen zailtasunengatik, ez? Lo egiteko, bazkaltzeko, eta gaur egungo egoerak ala baldintzatzen du, eta holako gauzak zail daude antolatzen, eta hori erabaki genuen 3 etapa diferente egitea, egun erdiko 3 etapa diferente egitea, ostegunean bata, ostiralean bestea, eta gero, larun batean, 4 hiriburuetan nolabait ere egitea espetxeetatik hiriburuetara, baina egia da, azkeneko eguneko
etapa hori murriztu behar izan dugu bakarrik etapa bakarrera, lehen aipatu dizkizudan hori zailtasun eta baldintza guzti horien. Hala ere, jendearen parte hartzea egon da? Ba, oso ondo, azkenean aurreko bi edizioetan ere ikusten zen, badagoela ja jende bat gustatzen zaizkiola olako abenturak egitea, eta hori ere nabaritzen da, urtemaren nabaritu da, lehenengo egunean 23an, ostegunean Lekunberri Hernani zen etapa, eta 80 txirrindularitik gora, momentu batzuetan ere bai txirrindulari egon ziren, eta oso ondo. Eta hurrengo egunean ere bai, hurrengo egunean Orduña eta Durango lotzen zituen etapa izan duzan, eta baita ere 80 inguru, 80 txirrindulari inguru, eta giro honean eta pozik ez. Eta 3. egunean, 25ean, azkenan esan bezala bakarrik egin genuen Basauriko espetxetik Bilboko hirigunera etapa. Eta horre bai, gutxi gora bera 3 egunetan txirrindulari kopuru berdina egon da, eta oso ondo, valorazio onak egia esan. Orduan, izan bidea ekimenaren barne sartzen zen bizikleta martxa hau, eta zer moduz doa ekimena berez, kilometro kopuru handi batez, lortu nahi zenuten? Bai, oso ondo azkenean izan bidea dinamika aktibatzaile bat da, helburua da nolabait ere aktibo bilakatzea momentu honetan Euskal Herriko luze zabalean espetxe politika aldatzeko eta presoen eskubideak bermatzeko eta presoen etxeratzeko bideo hori nolabait ere martxan jartzeko, beharrezkoa den nolabaiteko aktibazio horren parte da izan bidea dinamika, horretarako jarri dugu martxan, eta neurri horretan ari dira herri eta auzoetan pixkanaka aurkezpenak egiten, ari dira erronka txikiak egiten leku ezberdinetan, eta pixkanaka helburuak horrendik luze da, ze berez kontutan jakin behar duguna da, izan bidea dinamikak erronka bat nolabait ere planteatzen diola edo gizarteari, eta erronka hori da biztanle kopuru gainako kilometroak egitea, ez? Euskal gizartearen populazioa momentu honetan 3 milioi biztanle osatzen dute, eta gure erronka da nolabait ere biztanle kopuru horren adinako kilometroak egitea, ez? Ibilian dagoen herri bat, mugimenduan dagoen herri bat, nolabait ere nahi duena elkarbizitzarako eta bakerako norabide horretan presoen auzia behin betikoz konpondu. Eta badakizu momentu zenbat kilometro daramatza zuen? Egunetik egunero aldatzen da, ze jendea nahiko aktibo dabil, egia dago aplikazio bat dagoela, aplikazio bat eskuragarri, jende guztiak jatsi dezakena bere mugikorraren bidez, eta hor registratzen dira nolabait ere momentu honetan zenbat pertsonek daukaten aplikazio hori jetxita, eta momentu honetan badira 2500-etik gora, zifretan ez nago oso segur, baina 2000-etik gorako jatsi duten nolabait ere aplikazioa, eta kilometrotan 250.000-etik gora kilometro egina daude hilabete eskaz batean, ez? Pixkanak ari da dinamika bera gizartean sartzen, eta ari da jendea pixkanaka kilometroak egiten, elkarbizitzaren bakearen eta presoak etxeratzearen norabide horretan nolabait aktibo izateko dinamika bat. Bai, eta asteburu honetan, bizikleta martxaz gain, herri desberdinetan ere beste ekimen batzuk, ez? Antolatu dira honekin lotuta, mendi bilaldiak edo martxak eta bar. Esan bezala pixkanaka ari den kontua da, ez? Pixkanaka herri eta auzoetan antolatzen ari dira, lantaldeak sortzen ari dira izan bidearen dinamikaren baitan, eta ari dira plangintzatxoak aurrera eramaten herri eta auzoetan, ez? Astebururo badauzkagu edo menditerak edo txirindula frogak, edo erronka txikiak, herritarren arteko erronka txikiak, eta egia esan pixkanaka ari da dinamika bera endarteratzen, eta ari da pixkanaka helburu hortan lanean ari da, herri eta auzoak martxan ari gara. Eta momentu honetan hori da, ez? Ekimen hau burutzeko edo modurik onena talde agian ez hain handietan. Nola barkatu? Bai, agian orain momentu honetan hau dela modurik onena, ez? Ekimena, izan bidea ekimenarekin jarraitzeko, eta horrela ez talde hain handietan elkartzeko jendea. Bai, aukera ematen du, dinamika berak aukera ematen du zuk modu individuala edo kolektiboan ere gauzak egiteko, ez? Eta egia da, gaur egungo egoerak ere ala forzatuan nahi baldin baduzu, ematen duela aukera horretarako, ez?
egia da baita ere, hori, aurtengoa bereziki urte gogorra izaten ari dela, denok dakigun gauzarengatik, eta egoera horretara egokitzeko ere, pixkanaka denbora behar dela, eta pixkanaka ari garela, ez? Orduan, taldean ere antolatu daitezke, kolektiboan ere antolatu daitezke, baina beti iren neurtu beharko ditugu segurtasun neurriak, eta, etengabe gaur egun entzuten ari garen neurri guzti horiek hartu beharko direla, ez? Bi aukerak ematen dizkigu, aukera modu individualean ekarpena egiteko izan bidea dinamikari, baina baita ere era kolektiboan, bizikleta martxarekin ikusi izan bezala, edo beste hainbat ekimenekin ikusten ari den zen. Eta justu pasaren astean ere ez, guzti honekin lotuta, bi albiste horrela egon ziren, ez? Bata itsaso zalduaren atxilotzea, eta gero ere motxiladun umeak agertu ziren, ez? Pixkataien aldarrikapenak eginez. Eta horrek, suposatzen dut, bere tokia izango zuela, ez? Bere martxa honetan. Azken batean, egoera hauek erakusten dute oraindikan batzuk ez dagoetela borondaterik hemen urratsak emateko, eta ardura handiz bizi dugu, berriz ere, beste pertsona bat espetxean sartu beharra, eta gainera olako montai baten aitzakipean, ez? Uste dugu ez direla garaiak horretarako, uste dugu konponbiderako garaia izan behar dela, eta ez kontrakoa, ez? Behar ditugu espetxeak guztu behar dira, eta normalizazio politiko bateruntz beharrezkoa zaigu guzti honekin bukatzea, ez? Eskubide urraketa hauekin bukatzea, eta lortu behar dugu baitarena pixkanaka preso eta iheslaririk gabeko etorkizun bat irudikatzea, eta horretarako guztiok eman behar dugu pausuak, ez? Eta zentzu horretan, garai bateko egoerak edo garai bateko aktuazioak dira nolabait ere oraindik asaldatzen dituztenak eta behin betikoz bukatu dugunak, ez? Zentzurik ez diogu ikusten momentu honetan itsasorik gertatu zaion bezala olakoetarako ez diogu zentzurik aurkitzen, eta uste dugu ez dela norabidea, ez? Nahi baldin badugu elkarbizitza eta bakerako normalizazio horretarako pausuak eman, olakoak kanpo daude, ez? Olakoak ezin dira eman, eta horrekin bukatzeko beharrezkoa dugu denon artean instalatzea, eta denon artean kalera ateratzea konponbide baten alde. Eta gero motxiladun aurren egoera ere ez, aipatzen zenuten batzuek 6 hilabete baino gehiago daramatzatela gurasoak ikusi gabe? Hori da, ez, nik aipatzen nuen bezala lehenago, aurtengoa ze urte gogorra izaten ari den, senide eta baita preso dauden Euskal Herritar horientzat ere bai, COVID-19ak are eta gehiago gogortu duelako, beraien egoera, ez. Zuk esan duzun bezala, 3 hilabete baino gehiago egon dira bisitarik egin gabe, bai aurrak eta bai nagusiak, baina bisitarik egin gabe, horrek dakarren guztiarekin, ez, dakarren ez jakintasunarekin, dakarren ez ziurgabetasun horrekin, beldur horrekin, noiz ikusiko ditugu berriz gure senideak, eta ez bakarrik hori, ez momentuan orain berriz ere hasi direnean, bisita horiek egiten hasi direnean, baitere kontutan hartu behar dugu, edozin momentutan berriz ere detan berak lehatu daitezkela, kalean ikusten ari garen rebrote guzti horiekin berdin gertatzen ari den bezala, ez? Baina espetxetan beti egoera gogorragoa da, espetxetan badakigu ze baldintza dauden, eta zentzu horretan uste dugu, nolabait ere garai berri honetan, COVID-aren garai honetan, presoen eskubideak errespetatzeko moduriko berena, hasteko haien jaioterritik gertuen dauden espetxetan egotea izan behar dela, ez? Horrek nolabait ere bermatuko luke preso eta senideen arteko komunikazio hori nolabait mantentzea, ez? Ze imagina zazu berriz ere, aipatzen genuen bezala, momentu honetan ze gogorra bilakatzen ari den espetxetako egoera, ez? Lehen esan dugun bezala, 3 hilabete baino gehiago egon dira bisitarik izan gabe senideak, eta horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Suposatzen duen ez jakintasunarekin, ziurgabetasunarekin eta beldur horrekin, ez? Gainera, hori hola ez balitz, hori nahikoa ez balitz, gainera, urruntze politika horrek dakartzan traba eta zailtasun eta gogortasun guzti horrekin, ez? Horregatik uste dugu, bai legeak ala diolako, baina baita ere egoera sanitarioak ala eskatzen duelako, preso guztiak egon beharko lukete haien jaioterritik gertuen dagoen espetxean, ez? Eta horrek bermatuko luke preso horrek bere familiarekin izan behar duen lotura, izan behar duen hartu eman hori, nolabait ere, sendotu hau egotea olako egoera batean, ez? Ze berriz jarriko gabina kasu gogorrenean edo kasu txarrenean,
imaginazazu, adibidea jartzeagatik, Puerto Santa Maria, hemendik 1000 kilometrotara dagoen euskal preso batek berriz ere rebrote bat egongo balitz eta berriz ere konfinatuko bagintuzten, berriz ere bisitarik gabe geldituko zen pertsona hori eta berriz ere senide eta presoaren arteko lotura hori buskatu egingo litzateke, ez? Hori ekiditeko modu bakarra da legea aplikatzea eta benetan behingoz euskal preso guztiak haien jaioterritik gertu dagoen espetxetara hurbiltzea. Eta orain etorkizunera begira baduzue beste ekintzaren bat edo prestatuta? Bai, hortan gaude, lehen aipatu bezala alde batetik maila orokorrean edo maila nazionalean jarraituko ditugu ekimen ezberdinak egiten, bizikleta martxarekin egin dugun bezala etorriko dira berriak, aste honetan bertan aurkeztuko dugu segurazki beste ekimen bat urrirako, eta ari gara nolabait maila orokorrean gure plangintzatxoa egiten, baina importanteena da baita ere herri eta auzoetan egiten ari den lanketa hori, ez? Eta pixkanaka, nahiz eta uda sasoi honetan egon eta jende asko horretan egon eta hola, pixkanaka ari dira plangintzak egiten herri eta auzo horietan, ari dira ekimen txikiak egiten eta pixkanaka ari dira gauzak antolatzen eta aurrera eraman. Eta horrela geroz eta jende gehiago, ez? Ezagutzeko izan bidea ekimen hau? Bai, hori da gure helburua da izan bidea dinamika hau jendarteratzea, ahalik eta jende gehienen gana iristea, ahalik eta jende gehienak ere bai aplikazio hori jaistea, bera ere dinamika horren parte bihurtzeko eta denen artean bide luze hori, 3 milioi kilometroko bide luze hori guztion artean egiteko, nolabait ere garaia da, momentua da eta uste dugu garrantzitsua dela baita ere sinistea aldatu daitezkela gauzak borroka egiten baldin badugu eta kalera ateratzen baldin bagara. Ez askotan pentsatzen dugu erabakiak hartzen direla guk eraginik ez daukagu beste leku batean eta ez daukagula gaitasunik erabaki horiek aldatzeko. Ez da, uste dugu kaletik gutxa eginez eta kalearen eta jendarteren aktibazioaren bidez, baiet, eman daitezkela urratsak norabide horretan eta joan gaitezkela pixkanaka hemen urtetan luzatu den gatazka baten konponbidean joan gaitezkela urratsak ematen, bai. Mila esker, Mikel gurekin hitz egiteagatik, beste behin ere. Bale, eskerrik asko zuei berriz ere. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, hemen gurekin agoan taldeko Oier eta Asier ditugu. Kaixo, bikote. Kaixo, zermoz. Ongi zer modu zuek. Ondo. Uda pasatzen nola dela egin, orain musikak jasan duen nolaiteko kolpe honekin koronavirusarekin eta. Gainera zuei justo diska bat grabatzen ez, harrapatu zaituzte. Nola izan da hori? Izan da alde batetik ona, ze denbora asko izango dugu. Baina beste alde batetik diska erdia grabatzen, justo geratu zaigu hor pixka bat airean, eta, azkenean lortu dugu, baina denbora asko kosta zaigu, bai. Eta orain noiz aterako duzue diska hau? Orain abuztuaren batean aterako da Spotify eta YouTubeen eta gara espero egun pare bat pasata fizikoki ateratzea esantzeko eta. Azkenean kontzerturik ez dugunez ere fizikoki ateratzea nolabait diska organitzeko aukera bakarra gore. Denik eta lehen, sobe. Eta gero, udari begira ez duzue inolako kontzerturik? Justo orain atera zaigu 27-28, oraindik ez digute esan, Iruñako Ziudadelan, jotzeko Iruñako udaletxeak egindako jaialdi ekimen bat. Musika martxan ditze da. Antolatzen dute urtero pasean urtean amagin zentralen jotzen, eta urtean pasatu dute Ziudadela, Ziudadela, baina pasatu urtean ez izen hori
Bai. Ze suerte txarra, justu. Eta orduan, aurten ona egiten badu, joko Ciudadelan, eta gero, dugu, Bilbo eta Burdeos ere egongo garela urrian, eta aurten ditugu hiru kontzertu bakarrik. Eta espero duzue, agian pixkanaka kontzertu gehiago ateratzea, ala uste duzue? Espero dugu. Aurten ez dugu uste gehiagorik aterako dela, baina espero dugu bai, datorren urtean atope egotea. Eta orain diska berria ateratzen duzuela, ezin badituzue kontzertuak eman, ez? Nola helduko zaio jendeari, hori? Ba, ez dakigu. Berez, bueno, sare sozialetatik eta hori, gutxienez, zabaldu daitek eta hori, baina hori kontzertutan ezer. Zuzenean ezin dugu ezer erakutsi. Eta pandemiak diskaren grabaketan harrapatu izanak, gero nolabait nabaritu da, emaitzan edo desberdinak kostatu zaizue agian gehiago ba, ez? Berriz elkartzea, entzaiatzeko eta guzti hori. Bueno, azkenan egin dugu Skype asko, o Zoom, o ezakize zen. Eta gero, beira, adibidez, teknikariarentzako, grabatzen egon dena rentzako, hobeto izan da, ze deskantzatu ahal izan du, pixka bat, eta gero berri zentzutean abestiak, ez da daukazu hor karga hori eta gauza berri bat bezala ikusten du, eta hobeto lan egiten du, esan zigun bai. Eta zuek pozik zaudete emaitzarekin? Pozik, azkenean dago denbora pila bat lan egiten dizkan, uste dugu atera zegoen emaitza polita dela, haien nahi gustatuko zaiola. Eta goiaiko abesti, YouTubeen daudenak, eta horren gauza erantzun hona izan du, batez ere gure inguruko jendeak entzun dara, baina abestiren batek jende asko entzun du, eta esan digutenaren arabera gustatu zaio, espero dugu diskak ere erantzun hori izate. Eta diskak ze izenburu izango dugu? Bazen behin. Bazen behin. Deituko da bai. Eta zerbaitengatik kantuek harremana dute honekin edo zertaz doa? Saiatu gara egiten abesti bakoitza da historiotxo bat, eta gero saiatu gara egiten guztiak modu batez edo bestez denak batzea. Harremana izatea, o gutxienez norbait jartzen bada harremana hartzen izatea, eta diska osoa bere bidea egitea. Eta ze gai edo lantzen dituzte letreik? Badaukagu, adibidez bat deitzen da Edurne Zuri, eta da pixka bat Edurne Zuriren ipuina, baina pixka kritika bat egiten, ez dakit, matxismo edo horrelako zerbait kritika pixka bat egiten. Gero ez dakit... Estilo bat, pirata bati buruz, eta nola beste itxasontzi bat erasotze duten, eta horrelako gauza. Zeran dira historia txikiak, nolabait abesti bihurtuta, eta gure idea zen hori, nolabait diskari matea ipuin luze baten edo egitura. Baina kritika soziala ere pixkat barneratuz, ez? Hori saiatu gara sartzen, baina gutxi. Ze uste dugu talde guztiak berdina egiten dutela, eta gu nahi genuen gehiago kontatu zerbait denbora pixka bat ongi pasatzeko, eta listo. Analizatzen baduzu diska, atera ezakezu horrelako konklusioa, baina hori dutzu gogola gehiago ere, entzularen baitan, berak pentsatzeko entzutean, eta bakoitzako ere ondorioak ateratzeko. Hori da, azpian bezala dago, bai. Eta zen musika mota egiten duzuen, nola deskribatuko zenukete zuen estiloa? Beti galdetzen digutea eta ez dakigu esaten. Ezin duzue klasifikatu? Ez dakigu, rock. Bai. Disko eta gainera lehenengoa denez, joan gara nolin nahazten estiloak eta diskak ez dauka berez estilo zehatz bat, abesti bak ez dauka nolabait estilo bat, batzuk gaien artean antzeko direnak, baina orokorrean zaila estilo bat egokitza disko oso hori. Horregatik, lehenengo diska denez, seguramente tante guztiak bezala, joan gara estilo batean zentratzen edo, baina horrengoz, ideia hori iruditu zitzaigun. Probatzea denetariko pixka. Estilo probatzea, eta nik uste horrek ere ematen diola diskari nolabait egitura politago bat, dituzu abestiz berdinak, igual bat ez zaizu asko gustatzen, baina beste bat bai zure estiloa delako, eta nik uste ikuslego handiago bat entzat irekitzen dela diska. Eta zuek Iruñerriko taldea zarete, ez? Bai. Eta zenbat denbora daramazue jotzen? Talde agoan bezala 2017 hasieratik, hortatik. Eta esango zenukete hasi zaretela? Bai, uste baietz. Hasieran zeuden bakarrik gaiek eta sortu nien gero trompeta eta tromboia, nire zela tromboilaria, sortu nien beranduago. Eta horretik horrela bai hasieran egin herri txikitan jotzen eta pasan horretan bai jotzen horrela foru parantzen San Ferminetan. Eta uste dela horrengoz gure kulmena
Hombre, bai. Orduan badu izango duzu ja publiko mota bat, ez? Bai, bueno, beti daude familiakoek, inkondizional. Bai, eta gero, pues, ez dakit, gertuko jendea, azkenean hasi dira jarraitzen, eta gero haien gertuko jendea ere bai gustatzen ari zaie. Jendeari gustatzen ari zaio, bai. Eta espero duzu, suposatzen dut ez, diska honekin jende gehiagoren gana. Bai, espero dugu baietz, bai. Azkenan gaur Iruñerrian talde pila bat daude, eta azkenan ez da erraza talde batek asko destakatzea, baina espero dugu baietz. Gustora egin dugu eta nik uste dut nabaritzen dela diska. Orduan, zer desberdintzen du agoan taldea? Beste taldeen gandik adibidez? Agian esan duguna lehen, ez zain kritikoa izaten eta ez zain... Beira, pasatu zaigu, atera berri dugu abesti bat, daitzen dela Espainiak zutan. Claro, euskara ez dakien jendeak beti uste du, talde euskaldunek daudela beti berdinarekin, politika, ez dakit zer, ez. Eta esan zian batek, ez dakien euskara. España, sí, muy bonita la canción, pero al final, ¿qué habláis de España? Esan zian. Eta esan nion, que no, que quiere decir labios ardiendo. Osea, jendea zaila da euskara ez dakien norbait sartzea, ez? O sartzea, o gutxienez sartzea ez pentsatzen politikoa dela, o zerbait horrela. Eta orain, orduan, ze asmo dituzue? Udan esan duzuez, kontzertu printzipioz bakarra, eta jarraituko duzue beste zerbaitetan lanean, ala baduzue beste zerbait pentsatuta? Berez kontzertuak prestatzen ari gara, eta gero diska berri bat egiterako, ez dakit, hemendik 2 urteetara horrela espero dugu ateratzea. Orduan asmoa duzue ibilbide luzea ikusten duzue aurretik? Bai. Honetan kontzertuak prestatu da gutxe gehiago, azkenean ez dakik goren noiz utziko eguten tokietan jotzen, eta orduan egon behar gara zegoatetzea dizute, eta datorren hilabetean kontzertu bat. Eta orduan horrein uzten badugu nola baita aparkatuta, sarrapatuko gaitu bete-betean, eta hau dena prestatu eramatea. Eta ez duzue uste berez kontzertuak egitea neurriak mantenduz posible izango litzatekela? Zorain asko kritikatzen ari da ez, hori agian gauza batzuk uzten dituztela eta gero kulturari beti... Bai, hori guk uste egia dela. Azkenean, hasteko jendea izan behar da responsable, hori hasteko. Baina gero neurriak hartuta eta distantzia mantenduta, ez dakit neurri batzuk hartuta, guk uste dugu mantendu ahal zirela zuzeneko asko, ez direla mantendu. Egiten ari da orain, baina batez ere egiten ari da talde handiekin. Eta gugu ezalako talde txikientzat ez da oso modu egiaz egiten mauzu kontzertu bat, aforo limitatu batekin, hobe da abeslari famatu bat ebertzea beteko duzulako, baina egizu jartzen bagaituzu zentralen edo, igual ez da beteko. Eta talde txikiak nolabitari dira alde batean uzten, eta hori gugu eta talde askorentzat arazo bat izaten ari da. Bueno, baina aforoa gutxitu behar bada, ez? Agian hobe da zentral beteko ez duen talde bat eramatea, agian? Bai. Guk uste du ez. Dugu korrela ikustu dugu ero haiek izan. Claro. Orduan zuei negatiboki eragin dizue? Uste duzue koronavirusak, ala aprobetxatu duzue diskarentzat eta beste gauza batzuentzat? Kasu honetan guri ongi etorri zaigu kasu horretan. Diska egiten ari ginela, denbora gehiago, lasaitasun handiago, baina zuzenekoak hori geratzea zuzeneko gabe zaila da, ze dirugatik ere bai. Guztia, ez? Hartzen du guztia. Justo diska atera ostean, kontzertu gero begaitza ez daukazula diska promozionatzeko tokirik, diska ordaintzeko ere, talde txiki bat garela, gu jarri behar izan dugu diru eta gure ideia zen, udan izango genituen kontzertuekin, diru hori berreskuratzea nolabait diska subvenzionatzeko. Eta orduan orain hori izan dudan alen, diska fisikoak saltzea eta gutxi gehiago daukagu. Eta ez duzu planteatu agian beste zerbait egitea diskak finantzatzeko? Ez hori zen hori, harrapatu gaitu ere pixka bat hori koronavirusaren honek guztiak eta hori zen kontzertuekin bagatzea. Baina, suposatzen dut, kontzertuetan ere izango dela jendeak gehien ezagutarazteko erabiltzen dut. Erakusleio bat. Hori da. Azkenan musika talde bat ez da inoiz berdina diska baten entzute edo zuzenen entzute. Diska bat, azkenean estudio batean grabatzen duzu, gauza asko sartzen dituzu eta gero nahi gutxienez gustatzen zait diska horiek zuzenean ikustea, taldeak nola defendatzen duen diska hori zuzen batean.
eta orduan guko uste dut hori egiten dugula, baina orain aukera gutxi ditugu hori erakusteko. Bai, hori da. Bueno, ere jarraituko duzu ez, lanean, eta aukera dagoenean. Ba, ez dakit bukatzeko horrela zerbait aipatu nahiko zenuketen edo mezuren bat. Hasi, hori. Azkenan tal txiki bat garela eta diska bat eratzea guretzat poz handia izan dela, denbora asko daramagu bertan lanean, eta espero dugu jendeak entzutea, jendeak gozatzea, eta hori, nolabait taldeak haztea pixka bat. Abuztuaren batetik aurrera ez, entzungai egongo da interneten. Bai, Spotify, plataforma desberdin guztiak, batzuk ez ditugunak ez da ezagutzen. Jarri duzue guztietan, eta ongi. Mila esker, bikote etortzea bati, eta hurrengo arte, espero dugu primeran joatea guztia. Mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, agoan taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker, horregategatik eta bihar arte. Agian, berandu egia llegatu gara, ikusezinak diren doinu antzera, egidazu kantua. Sutan bero bagina bezala, eta indarrez abestu. Sentizan minarik ez, bakardade sentipenik ez. Horrez aurre gure begia, irantzen dira gau itxi baten. Zure bizkarrean nire eskuek, marrazen dituzten lerrozurne. Amaiera dute zure gerrian, garraiatzen dute gure izerdia. Garrasi indartsua, nahi gabean egin duzu, nire eskuak askatu ezinean. Aurrez aurre begira, Espainiak sutan. Agian, espero nituen itzkosoak, giltzapetu genitu noe azpian, egidazu kantua. Sutan bero bakina bezala, eta indarrez abestu. Garrasi